Batetik Egoi Euskidero, azkenean hemen protagonistak batez bere lehenengo sektorekoak dira, eta honetan dabiltzanak gu azkenean bidaideak edo bide laguna garelako. Gero, Josu Albizuri, hau da voluntarioa kanpaina honetan, kanpaina honetan partaide dana, eta ero Maite Azpitarte, hau be voluntarioa. Azken finean, hau, eta ni neu Erramunosa bakizun moduan, garaiko alkatea eta gero Urkiol Landa Garapenerako alkartearen presidentea. Bizkat, hau lehen hauti datorren kontua da, badakizue arazo batez bere landaren muan nagusitzen ari gana gainera lehenko sektorean eragina daukana, eta da listor hasierraren eragina gure inguruan, eta horrek daukan ez bakarrik eragina ingurumenean, biodibertsitatean, baita ere bizi galidadean, baita ere bestelako erleen biziraupenean, eta horrezaz gainera, ibili izan gara voluntarioen partaidetza, azken finean hemen erabakigarria dana da, arazo baten aurrean, halako sare moduko bat eratzea, non alde batetik hau gozan erakundeak, eta ero bezetik hor protagonistak dira erlezainak, baina horrezaz gainera voluntarioak eura direlako, azkenean trampa honek ipinten dabe izanak eta jarraipena egiten dabenak, ez da. Bakarrik nik laburtu igazko kanpainak zer emone eban, eta ero bale ingo duguna izango da gero alkartearen izenean, zeu berba batzuk eta ero voluntarioak euren esperientziatik pixkat hau komentatu, ez da. 2008ko kanpainaren emoitzak, pixkat labur biltzearen, 83 parte hartzaile izan ziren hitzaldietan, hitzaldi ezberdinak antolatu genuen zen herrizetan, eta beraz, partaidetza guk esperotakoa baino handiagoa izan zen, eta uste dut arrakastatxoa izan zen alde horretatik. Horretan gero, kanpaina horretan parte hartu ebienei eskaineaken bi trampa, eta gero, bakotxak, leku bitan, epini ebia esan zera horrek, trampa horrek. Horrezaz gainera hemen daugazu ez pixkat emondako osagaiak, zera bidoi bat likido erakargarriarekin pertsonako, baita hori botaten dalako gero erakarria izateko. Horrek ekarri dabena izan da 73 voluntario aktibo izan direla trampa jartzen, eta guztira igazko kanpainan bakarrik 10.000 listor baino gehiago izan dira harrapatutakoak. Horrek edukidaben eragina handia izan da, guk esperotako baino guztu dut handiagoa, eta orain gagoz, beste, kanpaina baten atarian. Oantxa dalako sasoia, datozen asteetan izango dalako sasoirik egokiena, trampa honek jarteko, eta kanpaina honi, pixat, bultzada bat emonan izateko. Nik neuretik esan, gero, horrek eragina eta nik uste dute, alkarteko kidea beba gehiago, eta honek, batez bere biodibertsitatean ze eragina daukan, esaterago gure esperientzatik, garain ikusi gendun, ez da, trampari jarri etzan auzoetan, listor hasierrak egon ziren, eta kabiak egon ziren, eta aldiz, trampak egon ziren tokietan, ikaragarri murriztu zen listor hasierraren presentzia inguru horietan, eta beraz, eragina ezeban duki bakarrik, bestelako espezieen biziraupenean, baizik eta horrezaz gainera, eragina duki eban, herritarren, bizi kalidadean bai, ze horrek behin baino gehiagotan problemak sortzen da bezalako, askotan edozein tokitan topaten direlako honetako kontua. Horregatik da importantea, elkarkidetza, lankidetza hau, alkartearen eta herritarren eta herri erakundeen artean, azkenean guztion interesak bat egiten dabelako norabide honetan. Eta nik beste barik, egoiri, errezainari, eta alkarteko ordezkariari emango dutzat berba. Ni egoinaz, Erlete Estiola elkarteko kidenaz. Erlete Estiola elkartean Durangaldeko erlezainak batzen gara, ez eskualdeko erlezain danak, baina bai kopuru esanguratsu bat, 15 bazkide inguru gara. Eta zikeratik hartu dugu parte lankidetza hontan, bai Urkiola Landa Garapenakin zein gerora sortu den herritar sareakin.
Bueno, ezagune da erlesainontzako listorran presentzia arazo handi badala, erabat baldintzatzen dau erlien bizimodu eta ondorioz geure aktibidadea sektorean, ez? Arazo handize da bai jobistentzako zein profesionalontzako, eta bueno, ekimen hau martxan dauenetik esan leike, moduren baten ez gauzela bakarrik, ez? Arazo hau gure artien dauenetik, lehenen gurtietan bakarrik, sozelan bakarrik indotzau aurre erlesainok problematika honi, egize da bai egon diela norbanakuek kontzientzia aukida bienak eta lagundu gure izen da bienak hauren inguruen tranpatzen, hauren baserrizetan edo hauren fruta arluetan edo dana dalakue. Baina, sare hau martxan ipini alizen dugunetik, askoz babestu hau sentitzen gara, jende pila batek hartu dau parte eta saretze honegaz eskualdearen eremu oso zabal bat babestu izan dugu, ez? Gure aldetik egin duguna izan da apur bat herritarrei gure ezagutza apur bat trasladatu, guretzako ikasketa prozesu bat izan da hau, lehenengo eraso hau daunetik lehenengo urtietan modu baten tranpatze estilo bategaz saiatu gara aurre egiten, baina urtiekin ikesten joan gara, gero eta modu eraginkorra hauen garagai aurre egiteko arazo honi, eta apur bat hori izen dabe bai herritarrekin partekatu gure izen duguna. Eta hori, gaur egun askoz trampa eraginkorra hauek erabiltzen gabiz eta herritarrei luzatu jakienien gonbidapena parte hartzera, trampa eraginkorra hauekin izan da, ez? Eta hori, gure aldetik bai adieraztie tranpatze hau igerri egin dugula, esan dute moduan oso eremu zabalak hartu dio gure eskualdien eta nabaritu da, inkluso presio handize auki izen aurreko urte batzutan presio handize egon dan auzo edo eremu batzutan ikusi dugu zelan bajatzen dan eta ikusiko dugu hurrengo urtietan hau berakada hau egonkortzeko gai garen. Eta hori gure aldetik aprobetxatzea aukera hau eskerrak emoteko alde batetik Urkiola Landa Garapenari ekimen honetan hasieratik bidelagun izendalako eta gure problematika, guretzako espezifikoa den problematika honi aurre egiteko prestutasuna hasieratik adierazi da elkarteak eta bereziki igaztik sortu dan herritar sareari bebai emon gure hotzaguz eskerrak, ez? Guretzako sorpresa handia izan zen zelako parte hartze zabala emon zan eta unkigarria izan da ikustea herritarrek auzolan handi hontan parte hartzeko aukidabien jarrera, ez? Eta sinistute gauze ekimen hau denporan luzetu behar dela, aurten bebai jarraituko dugu hitzaldiak emoten batu gure dabien herritarrek ikesi da izen apur bat zelan lagundu, aurten Zaldibarren, Zornotzan eta Durangon ingo die hitzaldizek eta horre espero dugu jentiek ekimen hontan parte hartzeko erabakia hartzi, ez? Ni hasi nintzen parte hartzen, ze gu dekau landara bat eta ara listor asiateko pila bat etorte ziren. Da zuekin harremanetan ipini orduko
hilte gendu zan urtien asko, eta klaro, urtetik urtera gehiago ikuste gendu zan, da hori. Eta, bueno, gero igez egozanien batzarra berri zen, junginen, eta, emozkoen trampak, eta likidue eta hori, eta oso ondo, pilo bat harrapotu genduen, eta aditibue da apur bat, zenbat eta gehiago harrapau, gogo gehiago harrapetako da hori, da ondo. Da gero ikusi izan bai, zema jente, da oso ondo. Bueno, nipe bai, antzin eukina bazen erlak, onja ez, oindala urte asko, eta ez deka deskartaute, horregaiti gurote harremana mantenidu. Eta gero bai, horturako da, frutendako da hori, oso onugarri da. Neu maitek esan dago moduen ni behaziten nengoen aurretik neure kabuz trampak ebinte, neure etxe inguruen da ikusten nabezelako, da hori frutarboletan eta egiten daben kalti eta apur bat ekiditeko trampa batzuk eta ebinte pentsaune ban. Eta batzen ebazan batzuk, baina egize da inungo formakuntzari barik egiten gendula eta ez fetxatan ipini, ez zer bota pote barruetan, ez... Eta, igezko bileren hostien, apur bat nik uste dut danok ikesi gendule apur bat, eta gure etxe bueltan bentzet maitzie asko behu izan da igezko esperientziz eta gero, da espero da egun urten bentzet bardinero hobia izeti ondiok. Eta, nik igezko pikuetan adibidez, igezko ustan asko igerri izan, gutxiago bizela bentzet. Ez da bitik egoten gure inguruen, baina hurbil egongo diaz, oin urte batzuk eta asko etorten ziren. Eta igez, nahiko nabarmen, nik uste fetxatan asmatu gendule udabarrezen dipintiak eran, uste erreginak harrapetako aukera gehiago dauela, orduen horrekin abizak murriztu egiten dira. Eta, jente gehiago batzen da inguruen, eta lortzen dugu bentzet euren eragine apurra kontroletia. Bi gauzatxo. Lehenengo, uste dut, bai Estiola Elkartearen izenean eta Urkiola Landa Garapenaren izenean eskerrak emotea orain arte kanpainan parte hartu daben guztiei. Ez bakarrik prestakuntza saioetan parte hartu dabelako, baizik eta fin ibili direlako, eta horren emoitzak ikusi dugu zalako. Eta uste dut, ikuspegi horretatik eskerrak emotea ere tokaten jakula. Bigarren kontu bat, orain egin behar duguna da dei bat. Dei bat, bai igaz parte hartutako voluntarioei jarraitzeko eta voluntario barriak atxikitzeko kanpaina honetara. Horretarako, datorren martxoaren 31an, Zornotzan, Zelaita zentroko areto nagusian arratsaldeko 6etan, eta hor egingo da hitzaldi bat, hor parte hartuko Erlete Estiolako Jokin Agerregoikoak, eta pixkat erleen inguruan dagoen problematika eta dauden arazoak azaltzeaz batera, kanpaina honen nondik norakoak azalduko ditu, zenolako erremintak emongo diren, esan dudan moduan trampak, likido eta bar nola jarri, eta hori importantea da. Igaz, kanpainan parte hartutako guztiei emongo jake baita ere bidoi bat, igazko trampekin batera horiek elikatzeko eta kanpainari berriro ekiteko. Momentua ontxe da, udaberria da, eta horregatik da importantea danok batera, leku zabalenetan jartzea eta jarripena egitea, eta hurrengo hitzordua egingo dugu apirilaren 1ean, Zaldibarko liburutegi zaharrean, arratsaldeko 6etan. Eta hor ere, Erlete Elkarteak, Iñaki Narbaizak kasu horretan, errazainak, hitzaldia emoteaz gainera, prestakuntza saioa eskainiko dago. Deia, bi udal hauetako herritarrei, ze inguratu gure diran guztiei, Durangokoa imaginatzen lotzen danean, iragarriko dugu, baina importantea da, azkenean honi jarraitutasuna ematea. Hemen lehenengo urtean arrakasta handi xamarra eduki aldugu, baina hemen importantea da, azkenean urterik urtera, oneri jarraitutasuna ematea, eta sare hori, eraikitzen joan garen sare hori, danok, batzuen besten interesak, batzuen eta besten ekinagaz, bizkat lotzea. Azkenean, lehen esan dudan moduan, danok ateratzen gara irabazten, batik danok ateratzen gara biodibertsiadearen inguruan, danok ateratzen gara azken finean esti gehiago ere koitzi izateko
lehenengo sektorean jardun horretan dabiltzan guztientzako, baita bestelako azpiegiturak, hortuak eta bestelako egin zerarako, indar berritzeko, eta baita naiz da horturik edo bestelakorik ez eduki, landaremoan bizi diren gainerako pertsonaen bizitzarei begira. Lehen esan dudan moduan, igarri egin zen, gure kasuan eta gure moduan beste hainbat herritan, jarri zen antokietan gitxiago egon ziren, arrisu gitxiago egon zen, suhiltzaileei abisu gitxiago bideratu jak esan, horrek esan gure dena da, honek hau eragingarria dela modu sistematikoan egiten baldin bada, eta modu orokor zabal batean egiten baldin bada, hau ez da urte osoan egiteko kontu bat, baizik da modu urteko aldi jakin batean egiteko kontua. Behin udaberria pasatzen denean, listoraz jarrak beste zera bat izaten da belako. Baina oraintxe da momentu, oraintxe hasten direlako mugitzen toki batetik bestera, leku aproposa bilatzen, euren zerak kabiak eta bar egin alizateko. Orduan, zenbat eta gehiago harrapatu orain, horren ondorioak igarriko duguz, udaberri bukaeran, uda partean eta udazkenean. Joango da zabaltzen eta gehitzen. Horan, badaukagu abia puntu bat, horre ja lotuta daukaguz, horan horko gehienek jarraituko dabe, horan kontua da, pixkat kanpaina honek Durangaldean edadura zabalago bat hartzea. Eta igaz egonetzan tokietara ere iristea. Horan, igazkoa mantendu, lehen esan moduan igaz, udalari batzuetan leku batzuetan badaukagu hor mapa bat, ez da gituzte dut banatuko dela, ikusteko trampak eta bar noren ondiran, eta hori ikusten dira baita utxuniak non dago zen. Orduan, zenbat eta edadura zabalago bat emon, eta baita jarrita egon diren udalerrietan, auzo batzuetan ez badugu jarri, auzo horietara ailegatzeko alegin egiten baldin badugu, danontzako izango da mesedegarri. Orduan kontua da, abia puntua badago, jarraitutasuna emon behariak horreri, baina jarraitutasunak ere eskatzen daube lehenago iritsi eskaren tokietara iristeko alegina egitea. Eta voluntario gehiago gehitzea horregatik dator deia, ez da? Hau da, denok ikustea tanok ateratzen garela irabazten. Inoiz, jende batek igual pentsatu alda, honek biodibertsian eragin edukiko da noski, eta hori importantea da. Gaina bertako espezieak aurrera egiteko aukera eskintzen dago, eta hori oso importantea da. Erlezainei laguntzeko aukera bada, hori ere importantea da. Lankidetza importantea da, baina gainera, horrezaz gainera, geure bizitza, bakoitzaren bizitzan, eduki aldau gainera eragina eta badauka. Eta horban, danon artean, egin izana da, interes diferenteak batu, eta norabide berean, arraunean jardun. Nik uste dut importantia dela, esatik jente, zalantzan da bizenai, ez dela inungo lankargaik hartzen honako ardura bat hartut, esan du ez dakit maiten dago, baina ize, maitek esan daulen, ize momentu baten, ize bizizo sortzen da, begire... Amagostien behin junbarik, ize egunero juten zara begiratzen nire baten bat jauzidan, Gero gainera, inguruko jente dana, zori harremana mantenitzi ebe polite da. Ikusten dozue maila bitar batek, ez dakitzen bat harrapo da. Ez dakitzeinek eta nire usokuek, zue parekuek, ez dakitzen bat harrapo da bela. Eta azkenien polite da hori harremanoi inguru daneko jentiaz da hori. Lotura bat sortzen da. Nik lehen auzolan berba aipatu dut eta uste dute hori dela gertatu dana, ez? Benetan alkarrekintza moduan, ez? Alkar laguntza moduen ulertu da biela herritarrek eta horrek ekarriko da igual egonkortzie. Bai gehituko neuke, lehen aipatu dut, guretzako ikasketa prozesu bat izan dela eta gure partetik tranpatzetan eta bar hobetzen goi esan einien bai gureko dugule urtietan zier ezagutzau partekatzen jun, ez? Hasieran erabiltzen genduzan trampa eta erakargarri eredu batzuk eta gero eta gehiago ikesten gabizo horren inguruen, adibidez gaur egun erabiltzen duguzan trampak askoz selektibo hauek die eta lehen trampatze honek eragiten zituen albokalte batzuk, ez? Beste espezie batzutan albokalte hori asko murrizten dabil kasu hontan trampa eredu egaitik edo, baina jakitun gara
Badabizela ikerketa arluen eta badabizela emoten zenbait hobekuntza eta bai da gure helburue ikesten jarraitzie eta ikesten dugu neinien herritarrekin hau partekatzie eta auzolan hau aberastie zentzu hortan.